Goizeko 11:24 minutu dira. Bueno, Nerbioi Ibaizabal janari xauketarik gabe izeneko kanpainaren bigarren fasea hasiko dabe iraia erdialdean, Hego Uribe eskualdean, elikagai xauketearen arazoaz kontzientzia zabaltzeko. Eta nik esango neban, gaur egun arazo potoloa. Elika Fundazioak 2022an egin eban azterlan baten arabera, Euskadin xautzen dan elikagaien 157 etxeetan xautzen da. Guztira 139.000 tona elikagai baino gehiago alferrik gartzen dira urtean gure etxeetan. Horrek esan nahi dau, pertsonako 63,5 kilogramo elikagai xautzen direla urtean. Bueno, Nerbioi Ibaizabal janari xauketarik gabe izeneko kanpainaren bigarren fasea hasiko dabela esan dutzuet iraia erdialdean, Hego Uribe eskualdean, eta geugaz da Maite Ibarra, Arrigorriagako alkatea eta mankomunitateko presidente ordea. Maite, egunon? Bai, egunon. Egunon. Esan behar dut, neu jatunen azela, baina noizien behin nik uste dut platerien zozer lagatzen dodala. Baina neure intentzinu ez da izeten, Baina nik uste dut danok egiten dolgula olako zozer, ez da? Naiz eta geure intentzinu ez izen. Bai, nik uste dut, aipatu ez moduan denoi paseten naku, eta askoz begiago gero hori jatunonak garen ez, eta naiz eta jatunonak izan hori da. Plateran, oskailuan, eta beti hor zehozer geratzen dela. Eta aipatu duzun moduan eske zifrak terriblak dira nire ustez. Oso kezkagarriak dira, nik uste dudela arazo globala, dauden zifrak kontuan hartzeko, hausnarketa bat egiteko, eta behintzat, helburu horrekin, Nerbioi Ibaizabal mankomunitatean, buelta bat eman genion, eta, zehozer egin behar zela pentsatu genuen, eta horretan gaude programa hori aurrera egin nahian, alik eta ondoen, alik eta emaitza hobeak lortzeko gogoz, eta lehenengo fasea ekainan eta uztailean egin zen, eta fokalizatu zen gehiago jatetzetan, kafetegietan, elikagai denda txikietan, eta eskola jantokietan, eta egoitzetan, eta hor lan txukuna egin zala uste dut ere, diagnostiko bizitak egin ziren, azken finean, jakiteko zer gertatzen den, eta behin jakinda zer gertatzen den, zer nolako neurriak martxan jar daitezke, kontutan hartu ere, lehen komentatu guna, datuak direnak, terriblak dira. Eta aipatu duzu moduan orain bigarren fasean sartzen gara. Esan behar notzun lehenengoko fasea aitatu dozu, eta neure moduen jente askok pentsauko dau. Askotan elikagai xauketa honek izeten diela, jantokietan, jatetxeetan, alako lekuetan, eta ez etxean eta geure kabuz. Baina datuak hemen dauz, bota duguz datuak, eta ikusten da etxean, elikagaien xautzen dan, elikagaien 157 etxeetan xautzen dala. Hori da, 157, datua ikaragarria da. Hori da, aurreko Elika Fundaziotik ere egin zuenak izan zen hori, 126 denda txikietan, eta xauketa horren, guzti horren, 60 eta 69 100 beraiken egindako azterlanak eta kontutan hartuz hori, saiestu daitekela. Orduan, eske datu hori kontutan hartuz, hori, behintzat saiatu, zer egitera, eta horretan gaude. Eta, aipatu duzu moduan, bigarren fasean sartzen gara orain. Bigarren fase hau irailean hasiko da, hainbat herritan, egingo da, hain zuzen Etxebarrin, Arrigorriagan, Ugo Mirabaiezen, Urduñan, eta bai euskeraz eta bai erderaz leku batzutan, eta hor azken finean tailer batzuk martxan jarriko dira. Kanpainaren helburua izango da elikagai xauketaren arazoaz, batez behin ikustu dut edozein gauza aurrera eraman alizateko, kontzientzia zabaldu behar da. Ez badugu kontzientzia hori, igual egin dezakegu, igual batzutan egitearren edo dana dela, baina kontzientzia hori nik uste dut oso importantea dela kontzientzia zabaltzea,
eta era berean ez bakarrik kontzientzia zabaltzea, ez? Horrekin batera, etxetan zauketa hori nola murriztu daiteken ere erakustea, ez? Kontzientzia daiteke baina lagundu ere orain zer egiten dut, ez? Orduan tailer hoiek martxan jarriko dira, suposatzen dut hori, ez? Eta bideratu da guztiz praktikoak izateko eta aprobetxamendu errezetetan oinarritutako sukaldaritza erakusta alditxo bat egitea, ez? Tailerrak arratsaldeko 6:30 8 arte izango dira, eta gero bai komendatzen dut, eta jentea entzute baldin badago eta animatu noski parte hartzeko, izena emateko, ez? Aurretik badena ondo antolatzeko, telefonoak daude, nahi baduzu botatzen du da, ez bada? Bai, bota telefonoa. Bai, galdetegi bat egongo da, eta telefono izango da 900-800-152. Hala ere, edozein informazio ere udaletxetera deitu eskero, edo bestela be Nerbioi Ibaizabeldeko web orrialdean informazio guzti hori horregongo da. Eta baita ere, eta nik uste dut ere importantea dela, tailerretara bertaratu ezin direnak ere aukera izango dute tailer horretan egingo duguna, ikusteko gero, ez? Por lo que sea, pues ezin naz egun horietan hurbildu, ordu terditzo kontua izango da, eskegiko da dena, eta aukera horregongo da ere, ez? Bakoitza alden neurrian, gomendio horiek kontutan hartuz, emango diren gomendioak ere gauza bera, ez? Martxan jartzeko, eta buelta bat emateko kontu honi ere. Zezan behar notzun, ze ezberdintasun dau lehenengoko fase horren eta bigarrenaren artean? Hau da, ze ezberdintasun dau jatetxetan xautzen dugun elikagaietan edo etxean xautzen dugunagaz? Nik egia esan, holan, ziurbezin dizut esan, ze desberdintasun edo, ez? Ezakit igual, ez? Igual hor ibili direnak ere igual kanpaina bukatzen dugunean, igual ondori batzuk ere izango ditugu eta aterako ditugu. Baina bai hori izan duzu moduan, ez? Lehenengo fase honetan kanpaina zentratu da ostalaritzan, egoitzetan, ikastetxeetan eta ez, ia zer nolako desperdizio edo zauketa hori egiten da hor, gainera komentatu zidatenagatik eta lehenengo fase honetan ere establezimendu asko parte hartu dute eta oso valorazio 39 ostalaritza establezimendu, 15 janari denda eta bai ikastetxe eta egoitzetako ere 8 jantoki eta sukalde ere bizitatu dira ere, orduan ere nik uste du ere parte hartze eta implikazio handia egondala eta horre ere toki guzti horietan ere dagoen eta egiten den pertsonak be kontzientzia hori, ez? Behintzat hor mai gainean jarri zer gertatzen dan eta neurriak hartzea noski. Azken finean helburua izan da, ez? Ostalaritzako eta merkataritzako lokal askotan horietan, ez? Saiestea elikagai zagutze hori eta orain bigarren fase honetan esaten duzu moduan, ez? Pasatzen gara etxeetara nolabait esatearren. Hor zer egiten dugun eta zer egin beharko genuke. Behintzat datu horiek, lehen aipatu ditugun datu horiek murrizteko. Etxetan adibidez, zelan aholkatzen dozu, edo tailer hauetan zelan aholkatzen da gutxiago xautzea, ze? Ni adibidez, saiatzen naz, janaririk, elikagaiek ez xautzen, baina antza, xautzen dugu danok. Nik uste dut askotan gertatzen dena, ematen du teoria badakigu, ez? Baina gero praktikara eramatea gero hori da kosta egiten dena, ez? Orduan ni suposatzen dut, ez? Asmoa dut ere parte hartzeko, ez? Eta bueltan gero bestela ere komentatuko dizut. Baina ni suposatzen dut batez be izango da hori lehen esan daduna, ez? Zauketa hori esaten duzuna, nola murriztu, ez? Orduan gomendio praktiko batzuk esaten zigutena, ez? Tailer horietan kontsumatzaileek, ez? Azken finean herritarrek alferrik galtzen ditugun elikagain kopuru hori murriztea, konbendio praktikoak ematea, suposatzen sukaldatzen dugunean, edo gordetzen dugunean oskailuan, ez? Eta zelan erabili apurroiek geratzen zaizkigunak eta ez bota beharrean, eta batez be hori, ez? Aprobetzamendu errezetetan oinarritutako sukaldaritza erakustaldi bat uztartuko dela ere. Orduan nik uste dut horti joko dela, zelan aprobetzatu, ez? Hor gelditzen zaigun guzti hori. Bale, hau da. Ez dakit, plater bat egin aurretik, pentsa hoia ze elikagai erabili, ze kantitatetan, eta hori guzti hori erakusten da gitxi gora bera, ez da, tailerretan bera.
Ez da bakarrik behin platerean dauenan, baizik eta prestatu aurretik ere, hori da. Bai, ze batzutan ere suposatzen dute igual jartzerakoan nahiz bueno, igual baina egiten dut apur bat gehiago, eta gero apur bat hori gehiago ez, pentsatuz jango duzula edo dana dela, bueno, aurretik ere planifikazio hori ere nik uste dut ere esaten duzu moduan, oso importantea da, hori da. Eta zuek adibidez Maite segatik erabaki zen duen tailerra martxan jartzea? Non ikusi zuen, eskualdean ikusi zen duen arazo hau potola zala edo interesgarria iruditu jatzuen? Ni eskuntza mundutik nator, orain udaletzen nago alkate moduan edo, baina eskolatik nator ere, eta baita ere, jantokitan ikusten dozuna, eta, nik uste dut ere alteratzen dela kezka hori, eta gero, beste udaletxe batzuko hor gaudere, eta baita ere noski Ibaizabal mankomunitatean dauden teknikarien aldetik ere, mai gainean, jartzen da bardura hori edo kezka hori ere, eta buru belarri sartu gara kanpaina honetan, eta Elena esan duzu moduan ere eskeratuak, benetan kezkagarriak dira oso, eta arazo munduko arazo bada urtero gainera, zenbat kilo, alferrik galtzen diren, elikagai onak direnak, seguruak eta onak direnak aprobetsatzeko eta dana despilfarratu eta botatzen dana. Orduan, helburu horrekin basartu gara kanpaina honetan 9 herritar edo barkatu herri, horrek udal zera mankomunitatean gaudenok, eta, nik uste dute kanpaina polita dela, kanpaina polita, kontzientzia hori landu, eta gero, gomendio horiek, eta zer nolako neurriak hartzea bakoitza ez, bere aportazioak egiten, eta dena ondo ateratzen zaigun. Bai, bigarren faseko, balorazioa eta ikuste dauz, ondino ez da hasi bigarren fase hori, baina lehenengo fasean balorazioa esan duzu nahiko positiboa dela, ez? Bai, niri komentatu diatenagatik eta hori, esan dugun moduan, hainbat establezimendu ere parte hartu, gero parte hartu zutenein ere kanpaina barruan era, ontzi konpostagarriak eta mai babesak ere eman zizkien, bai alde batetik janari soberakinak etxera eramateko zerbitzuak eskaintzen zituzten establezimenduei, tabernak, kafetegiak eta jatetxak eta gero ere, nik uste dut importanta dela ere oso baloratzea, ekimen hauetan ere, interes eta kompromiso, eta batez gauza guztiak moduan, jarrera proaktibo hori, adieraztea, eta, holango programetan batzutan errezena da, utzia, kokotera nago, programak ezakizer, eta kanpainak eta, baina nik uste dut ere zaindu egin behar dugu, Holango kanpainetan eta berriro diot, jarrera proaktibo hori erakusten duten establezimenduei nik uste dut ere oso baliogarria da eta oso eskertuta noski. Orduan, bezeroei helburua hori zen, hauekin ere lehentzan duan, bezeroei kontsumitu gabeko elikagaia etxera eraman ahal izatea, Eta modu horretan ere, zauketa modu errez eta eraginkorrean murriztea. Esan dizudana, eskualdeko 24 establezimendutan banatu zen, eta ia da, oso pozik. Bai, Maite, amaitzen joateko gogoratuko dugu irailaren 15ean astelena Etxebarrin izango da. Etxebarrin, hori da. Irailak 16, Martitzena, Arrigorriagan. Hori da. 17 eguaztena Ugaon. Mira, hori da. 22an astelena Okerrespanau Arrigorriagan. Bai. Eta 23an Martitzena Etxebarrin. Eta 18an osteguna Urduñan. Orduñan, hori da. Falta izan jate. Eta informazio gehiago gure badabeko gure entzulek edo, badakixe, mankomunitatean edo bestela udaletxeetan be topauko da. Bai. Hori da, edozein udaletxera deitu ezkero, edo esan bezala, mankomunitateko web horrialdean han dago informazio guztia. Edarto, Maite Ibarra, Arrigorriagako alkatea eta mankomunitateko presidente ordea, eskerrik asko, geuretik pasatzearren, eta seguru nau gaur Baskarian zeutaz gogoratuko nazela. Hori da, eta eskerrik asko zuen ere, ditzagatik eta partekatzeko kanpaina hau ere entzuleekin ere.